Bai, zeolako abentura batean sartzen zainean, hasi bakizu nola hasten zaren, bukau ez dakizu ze, ari tira eta tira, eta gero zure buruari ere ebat dituzulako neurri batzu, eta azkenian batzutan, garrantzitsu zuena, ahaztu zait hori esatea, eta beti holako zeak sensazioak gelditzen dira, baina, interesantea da, bai. Eta ni harritua nago, jendean nora horbildu den, eta bai. Nik hola izbatez deitu beharko banu holako Wikipedian direto, holako zerbait izan beharko ditzak ez. Ez, baina beti interesantea da. Batzutan faltan botatzen da, jendeak galdera batzu balitu, zegatik ez. Baina, egia da denei ere erantzutea ez liteke erretxa, baina nik uste Garbineko oso ondo egin duena prestatu zuena oso ondo egin du, eta hori da importantena, gero azken finean. Ibilbidean errepasoa esan dut, nik bukaeran ingurun galdetuko nezuke gaur egun, Anje Dualde, nundik dabil, zertan dabil? Ni hor, oindik, bizirik eta irauteko gogokin. Eta hor galtzen du, nik kontzertuak ematen, eta beste, galdera bada, zerbait prestatzen egin naizen, esan izuke, aspaldian bai. Aspaldi hori luzatzen ari dela, eta bukaera bat badukan. Konturatu naiz, intemporal bihurtu diela abesti batzuk, sekulan pentsatuko ez nuena bere garaian, baina egia da batzuri hori gertatzen zaiela, eta kostatzen zaidala esatea, hori atzo zen, ez, gaur ere bada, eta behar sensazio hori aipatu nahi zinon, benan egia da, bai, nik ere entzuten dutanean koño, benan zea bilor, eta gero kantu entzuten duzu, eta esatu mira, ez da hain horako gezurrik ere, nire ustez,